Orai arteko hilabetan jazun dugun bezala, nahiago derazi gure babes osoa, eta baita berriz errepikatu dugun bezala, ez dira 7en kontrako epaiketa bat, herri oso baten hitza zapalduko den epaiketa bat baizik, horran gure babes osoa dirazi nahi diegu 7 hauei egun hauetan zehar. Bueno, ez dakit ustut aldatzen dira honitz baldinetan horzaren, baina bueno, ez gara fidatzen orai arteko justiziak erakutsi duen epaiaz edo orduan ez du mes fidati, erango nuke. Ez dakigu, azken momentu arte ez dakigu ze ailegatuko den, baina zuk errandu duzun bezala bi akordio saiakera izan eta gero, azken momentuan ere bakitzen alda, baina hemen gaude eta haiek erabaki dute epaiketa hau aitzinera segitu izatea, bortzeguneko epaiketa gainera, orduan azken momentu arte ez dakigu deus. Hola egin nahi izan dugu hasieran ere, otsailean bateko manifa berare hortik gorpuztu genuen eta nahi genuen adirazi, hau ez dela gure auzi bakarra, baizik eta hau Euskal Herri osoan errepikatzen den dinamika bat dela, aurrekari oso larri bat ereki dezakela honek ere, eta hortaz ere salatu nahi dugu, eta babes adirazi nahi dugu Euskal Herri osoatik hori bera salatzeko. Argi eduki behar dugu, Areoztegiko 7 lagunen aurkako epaiketa ez dela soilik pertsona horien kontrakoa. Herri mugimenduen aurkakoa erasoa baizik. Beraz, beste behin ere, Euskal Herriko bilgune feministatik gure elkartasun osoa adierazi nahi diogu auziperatuei eta argi utzi nahi dugu lurraren defentsaren aldeko borroka feminismotik elikatzen jarraituko dugula. Guk txuntxiketa hori sufritzen dugunon elkartasun antolatu eta bateratua izan behar dugu ofentsiba errepresibo hori aurre egin nahi badiogu. Bide horretan, Euskal Herria biziriketik dei egiten dugu hemen egiten ari den ekintza guztietara bertaratzeko eta lurraren defentsan jarraituko dugu borrokan. Absoluzioa ere eskatzen dugu. Gora lurraren aldeko borroka.